Ta esan dezagun argi, ez zarela behar beste egiten ari. Ez esan baiet, ez esan baiet, ez esan baiet. Gaurko nazioarteko eguna ez da hain entzutetsua, duela 2 urte sortu baitzen, 2023ko maiatzetik azaroaren 26 garraio bide jasangarriaren mundu eguna da. Izan ere, Nazio Batuen erakundearen arabera, garraio jasangarria funtseskoa da garapen iraunkorrerako. Egunak helburu hauek ditu, sarbide unibertsala lortzea, segurtasuna hobetzea, ingurumen eta klima inpaktua murriztea, erresilientzia hobetzea eta eraginkortasun handiagoa lortzea. Bazenekiten autori gabe bizitzeak 3,6 tonara murriztu ezakela urteko karbono aztarna? Badakizue saio honen bizikletaren zaleak garela, baina egia esan trena askoz poetikoagoa. Maletarik gabe, iraganik gabe, tametxik gabe. Enarak itzuli dira, azken trenak utzi ditu geltokian. Egia esan abesti gehiago eskaini zaizkiet trenei hegazkinei baino. Gaurko egunez 2003an Concorde hegazkinak bere azken Paris-New York bidaia egin zuen. Concordea komertzialki ustiatutako hegazkin supersoniko bat izan zen. Niri egia esan etorkizuneko zerbait iruditzen zait. 3 ordu terdian egiten zuen Paris eta New Yorken arteko distantzia. Horregatik zen hain arrakastatxoa. Tamalez, 2000ko uztailaren 25ean Air Franceko 4-9-0 hegaldia Paris Charles de Gauleko aeroportutik abiatu zen New Yorkeko John F. Kennedy nazioarteko aeroportura bidean. Istripu izan zuen aireratzean eta gonez Frantzia jo zuen. Hori izan zen Concorde baten istripu bakarra hegazkin supersoniko ospetsuaren ia 30 urteko historian, baina hegazkineko 100 bidaiariak tripulazioko 9 kide eta lehorreko 4 zibil hil ziren eta horrela Concordeak desagertu ziren. Qué triste realidad surgió de la nada y se alza ante mí. Me siento pequeña, pero nunca más confiada. Casablanca pelikulako hegazkina etzen Concordea, baina Parisera zijoan. Gaurko egunez 1942an estreinatu zuten pelikula historiko hau. Michael Curtisek zuzendu eta Humphrey Bogart, Ingrid Bergman, Paul Henreid, Claude Rains, Conrad Bale, Sidney Greenstreet eta Peter Lorre aktoreek antzeztu zuten. Estreinatu zenean ez zuen arrakasta berezirik eduki, baina egun historiako film txalotuenetako bada. Bogart eta Bergmanen lanak bien arteko kimika pertsoneien sakontasuna zuzendarien zein gidoilarien lana eta filmaren eragin orokorra goraipatzen dira oro har. Bitxigeria gisa, film honetako talde teknikoa eta aktore multzoa osatu zuten askok, ondorengo Passage to Marseille filmean ere parte hartu zuten. Remember this, a kiss is just a kiss, a sigh is just a sigh. The fundamental things apply as time goes by. And when two lovers woo, they still say I love you. Trenetatik hegazkinetara eta hegazkinetatik espaziontzietara gaurko egunez 2008an NASAk Marte planetara bidali zuen Curiosity misioa, planetaren gainazala esploratzeko astromobila zuena. Hau da Julenen gaia eta gaur ez da etorri. Beraz, nik kontatuko dizuet, saiatu egingo naiz. Curiosityk topatu duen garrantzitsuena uraren kontua izan da. Misioak zehaztu zuen ur likidoa, baita osagai kimikoak eta bizitzari eusteko beharrezko mantenugaiak ere, gutxienez dozenaka milioi urtez egon zirela presente Marteko Gale kraterrean. Antza denez, kraterrak aintzira bat izan zuen iraganean eta haren tamaina handitu eta murriztu egin zen denborarekin.
sol de tarde, de las canciones viejas, de la tierra hasta Marte, la noche de las estrellas, la del corazón robado, la del fuego que no quema, que me roba, que me tienta. Y dime dónde crees que acaba el cuento, dime cómo huele el frío y de dónde viene el viento, y si es cierto que lo llevo, tu calor en mis huesos. Ba begira, ziur Marte ere ezagutzen duela, baina Saturno izan zen bere ikergaia. Gaurko egunez jaio zen Agustin Sánchez Labega bizkaitarra, Bilboko ingeniaritza goi eskola teknikoko fisika aplikatuko katedradun, eta eguzki sisteman espezializatutako astrofisikaria. Eta gaurko egunez jaio zen Edward L. G. Ted Bowell, astronomo britainiarra. Lowell Observatory Near Earth Object Search, LONEOS izenarekin ezagunagoa, proiektuaren ikertzaile nagusia da. Berari esker asteroide asko aurkitu izan dira. Asteroide troiarrak, Pereklos, Idomeneo, Teukro, Automedonte. Nik emakume bat aipatuko dut, gaurko egunez, 1956an jaio zen Lynn Karen Deutsch, Amerikako Estatu Batuetako astrofisikari izan zen, izpi infragorrien astronomian eta ura aztertzeko tresnen fabrikazioan espezialitatutakoa. Berari zor zaio lurreko teleskopioentzako kamera infragorrien urrengo belaunaldia diseinatu eta eraiki izana. Denboraren zama, uragazia edana, guztion alana, hobetu zoraina, garena eta ez izana. Eman, hartu, eskua, egin, utzi, lekua, ikus, senti, gure naia. Apur, runtxi, arkua. Janus Lesterren kantutzarra hau aprobetxatuko dugu musikariak aipatzeko, izan ere asteazkena da, eta asteazkenetan badakizue musika izan ohi dela protagonista. Gaurko egunez jaio zen Tina Turner jaiotzez Anna Mae Bullock Estatu Batuar kantaria. Abesterakoan zuen indarragatik ezaguna izan zen Turner, tamalez 2023an hil zitzaigun, gaixotasun luze baten ostean. Zaila da Tina Turnerren abesti bat aukeratzea. Bere ibilbide luzean asko argitatu baitzituen. River Deep Mountain High, Proud Mary, What's Love Got to Do With It? I call you, I need you, my heart's on fire. Eta gurean ere musika izango dugu, nola ez, Ondora taldeko Elisa Baiona eta Ibai Gaiardo etorreko dira eta elkarrizketa akustikoetara. Diskoa oraindik ez dute eskuartean, baina laizter kaleratuko dute, beraz gaurkoa oparitxo berezia izango da. Gartxotun zain letonak doinuetatik aratago tarteare prestatu digu, guk soinu frogak egin ditzagun. Eta Maite Tolosa abokatu etorriko da Morosen fitxategiaz hitz egitera, ez dakigu oso ondo zer dena, baina interesatzen zaigu Morosen gai. Dena pres baldin badugu zuekin urrengo orduak pasatzeko, beraz? Aizue, azaroako 26 ditu gaur eta asteazkena da, ongitorri guztioi, bigarren kafera, naiz irratian zarete. Zuekin entzuleok Eneko Iturbe Otamendi, egunon? Egunon. Eta zuekin Goiuri Ezeizarandi, egunon? Egunon. Izketan ari zaizuen hau Inigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak ez du dantzarik izan, baina 1067 du. Azaroak 26, goizak 10:17 minutu gu 3. Urrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko asmotan. Ongi etorri guztioi, bigarren kafean zarete, naiz irratian.
Entzuleok, gorputza astindu barra daukagu, ez du goiza oraindik goizari neurri ez diogu hartu, eta gaur Tina Turnera aipatu dizuegu, eta The Best kantuarekin abiatuko dugu gaurkoa. I call you, I need you, my heart's on fire. You come to me wild and wild. You come to me, give me everything I need. Give me a lifetime of promises and a world of dreams. Speak the language. Goizeko 10:19 esan dugu, hau altxa egin behar dugula, pixka bat, ez dakit, txakalaldia jota edo abiltzala. Ederto hau de inigo, zuzo de pixka bat Bai, ni naiz, nire sentsazioa da. Bai, zuzera loti ederra. Baina oso goiz esnatu naiz gaur, Agian horregatik. Gaizki egin duzulo? Nik gaizki egin dutlo. atzo asko afaldu nuen. Eta tragotxo hartu Agian- duen afalostean. agian Igual, hori izango zen, Bai. Ez da komenigarria hori. Bai, asko ez dakit, baina bai. Gauza da, azarako 25 izan zen atzo, badakizuen oski, eta Tolosako konzentrazioa pasa zela Korreo kaletik. Eta ikusi nuen azeituna denda. Eta joan zeinen azeituna dendara. Eta erosi nituen, Manifestazioan zuan, manifestazio aurrera, jendea oiuka, matxismoari oiuka, eta zuan, ez, ondoren. eta zuk pentsatu zenuen, hau, momentu ederra da, azeitunak erosteko. Ez, manifestazioa itzuli zenean abia puntura, Esan zenuen, banoa korrika bat. banua berreskuratzea, Tolosako berdintasun zinegotziari utzi diodan aterkia. Ara? Eta orduan aterki hartu eta egin dituen enkargu batzuk. Bai, azituna batzuk, gaztare, laupabos gazta motan dituen etxean, lagun batzukin afaltzeko geratutan egoen, eta gaztare hola potente xamarra, ardo botila bat erdirekita. Bai. Hori ere bukatu egin behar, ez da? Claro, eta ardo botila erdia, irulagunen artean eskaz geratzen da, beste bat iriki behar izaten da. Dena pixkatola luzatu zen. Lotxagabe izatea zer den, Bai, eta patata frigituak, joentxe gogoratu naiz nire gaurko maite dutaz. A ber, 40 urte ditut. Atzo, egin dituen lehenengoz nire bizitzan, patata frigituak. zer? Benetan? Eta Wow, zer moduzkoak? Ze ez da hain erreixa, Gauzat esango dizut. Puntu hartu Ja, arte. badakizu zer den gizon izatea. Seguridad handiarekin bizi garela. Bai, hori bai. Baina, behin patatak eginda, etxe egin dezazueket pataten kalitateetaz. Hora, mansplaining egin dezakezu. Zalantzarik gabe. Vale. Entzunadi, zuek ez dakizu hontaz nik bai. Ados, eta? Patatak, zeuden pixkat pasata, baina hori ez da nire patatakile fazeta berri honek erakutsi dian zerbait. Patatak zozkenten olako brotetxoak ja atera eta biguinduta zeuden. A ber, patata frigituak ez ditut uste zen naiz gogoratzen inoiz egin. Jendearekin egon eta patatak moztu eta bai, baina nire ardura oso izatea patata horiek frigitzea hasieratik bukaerara, uste inoiz ez duela egin. Da horren, oliba, zenbat berotu behar daen, gero zua pixka jetxi, patatei, ez da pixatola. Eta, baina patatak askotan egiten ditut, labean, egiten ditut patatak gixatzerakoan, patatak erabiltzen ditut. Eta patata horiek zeuden pixkat xaharrak, pasa inda. Eta horren, patata frigituak ere zeuden pixkat almidonatuta. Ola, hauan, pixkat kosta egiten ziren. Baina, tira, egin dituen eta hori da nire maite duta, patata frigituak egitea. Egia esan, nik beti izate erabiltzen dut kontzeptu bat, eta da Julen Goikoetxeak aborri bada, eta dio, kanta batera zenean, ibakarrik hitzean jaiota, bosin. Kanta zarra delako. Bai. Ez da gitzorde... Igual jaiotan. 80ko hamarkadakoa izango, ez da? Bai, nire 80ko hamarkadakoa naiz. 89koa da. Jude. Nera maren arabera ordurako sin embargo esaten nuen. Pentsa. Bai. Pentsa. Hori, patata frigitu egin nun neoen ni, patata frigituak egin nituela atzo. Eta ez duela oso... Osonak, baina beste zaret esan behar nuen, eta... Olioaren temperatura, eta... Baina beste noaitan ninduan, eta Julenen mezuak... ez dakit. Galduarazi, no? Baina, tira. Ez dakit hori patata frigituak egin nituela atzo. Hori, bai, erabiltzen dudala kontzeptu bat askotan eta da, heldu funtzionalak. Bai. Orokorrean... Atzo erabili zenuen, niri esateko, gure lagun bat, ez dela heldu funtzional bat. Hori da.
Ez dugu esango nor. Seguren entzulek ezagutzen dute. Imanol. Eta orduan, askotan hori erabiltzen dut, gure inguruan, nahi naiz hemen Maite Tolosari begira baino ez dugu aurkeztu. Egunon, Maite? Hemen dago egia da. Egunon. Nik aiz Maite bai ikusten dut heldu funtzional bat bezala. Noski. Eta orduan nahi dut konversaziontan txartatu. Eta gaina Maite dut askatuko dizugu, beraz. Mentxe, ja, lau gara, entzuleok. 3 ginen, lau gara. Heldu funtzionalak ez ditugula inbeste inguruan. Ez zarra heldu funtzional bat. Esan behar nuen, agian patata frigituak egiten dakien pertsona bat. Eta horregatik igual pixka ni naizela oso heldu funtzionala izan orain arte. Pixka sakonago. Zure lagun bat jakingo duena edozein gaien inguruan zurikin konversazio bat eukitzen. Emozioen kudeaketa gaitasun minimo batzuk eta lanketan minimo batzuk izan dituen pertsona bat. Ez dakit... heldu funtzional bat, ez dakit goiuri. Zu kontzeptu ulertzen diazu, baina ez dakit oso ondo askoz gehiago azaltzen. Badago jendea ez dena oso heldu funtzionala. Ez. Badago nere lagun bat, ez dakit honekin oso, nik uste lotuta dagoela. A ber, guazen deskubritzea. Esaten duna, mundu hontan, nahiko bera da pixka fuertea, o nahiko zorrotza esango deu, eta berak esaten du mundu hontan 10 9 pertsona alperri daudela. Ona da, Zure lagun honek entrevistat eskiniko lioke bigarren kafeari. 10 9 alperrik daude. A ber, nik heldu funtzionalen gai honi heltzeko, adibide bat daukat. Ez bazara gai, zer horri, ez? Deitzeko, zure mediku hitzordu bat eskatzeko. Amari edo aitari eskatzen badiozu, zure izenean eskatzeko medikuarekin, dentistarekin, okulistarekin hitzordua, ez zara heldu funtzionala. Oso adibide nahi iruditzen zait. Eta honek zabaltzen digu pixkat ez bazara gai horrekin hau azaltzeko modua. Ez bazara gai etorri zaizkit bi burura eta joan zaizkit. Nik, are gehiago, telefono bidez hitz egitearekin lotura duenak. Ze, askok esango duzu, baina ez dakitze adinetik aurrera inork ez dio eskatzen, bere gurasoei hitzordu hauek lotzeko. Ez bazara gai jatetxe batera deitzeko afaria reservatzeko, ez zara heldu funtzionala. Ze egia da, jende askori, koste egiten zaiola, eta lagun talde bateko afaria antolatzen ari bagara, nik ez dut deituko. Venga, ronda. Bueno, ez, nik horrezan nahi dut, lagun taldetan, nik uste gehiago dara baita ere, ohitura kontu, jendeak amodatzen dala, eta esaten du, ez. Hori egia da, Maitek deituko du, hori egia da. Ez, baina... Adibide gehiago. Pixka eta aratago joan da. Badago jendea, telefono dei bat ez egitearren, prokastinatu dezakena erabaki bat edo kudeaketa bat, ez, baina email bat bialu diet, baina deitu, gaurko da, ez, eta... hori heldu ez funtzionalen zerrenan sartuko nuke. Zukeneko aportatzeko baduzuela heldu ez funtzionalen giroan? Bira, jakingo zuen ikaslea naizela, izatez, eta adibidez proiektuetan. Izaera nortasunen. Izatez. Guapo gozan orain, eneko jartzea adibide bat irakasle ez funtzionalena. Baliteke. Zenien ekoren irakasle izan nintzen. Ez, batzutan, proiektu bat egiterakoan, taldekako lanetan, beste taldeki egin juntatzezea eta bateki igual esateu. Hau egin behar da. Eta esatezu, hasi zaitez zu pixkanaka eta deno jarraituko dugu. Eta hor, esate baldin bazu hau egin behar da eta geho ez tezu egiten, guzetu ire, badala, ez dakazu iniziatiba hori ez eukitzea badala, nola bite? Ados nago. Heldu funtzionalez izatea. Zure bizitzan, hemen generoarekin aitzakiarik ez du jarriko, ze uste dut hemen genero arrakala badagoela. Zure bizitzan, zure amak arropa erostetik, zure bikoteak arropa erostera, pasa baldin bazara, ez zara heldu funtzional bat. Repikatu mesedez? Zure bizitzan, zure amak, zure arropa erostetik, zure bikoteak, eta hemen, esango nuke gainera, zure bikote neskak, zure harreman heteronormatibo horretan, pasa baldin bazara, batak besteetik arropa erostera, eta gainera bidean egonda solapamendu bat, non zure amak kontzantziak eroste zizkizu, baina zure bikoteak ere, eta zenoen olako dualidade estetiko bat, zenozken gaiumbo amatxo eta gaiumbo bikote. Ez zara oso heldu funtzionala izan? Baliteke. Iruditzait hau dela adibiderik onenetakoa. Baina honek, soilik balio du, bereziki esan nuke balio duela gizonezkoentzako.
Eta badaude emakume heldu ez funtzionalak, baina noski arropa eurek erosten dute. Beraz ez da... Ni gauza, eta izan zaitezke gauza batzuetan heldu funtzionala eta beste batzuetan, Nik nire burua jotzen dut heldu funtzionaltzat, baino gauza batzuetan ez adibidez. Niretzako ez gidatzea, Hori da, badago hori izan pixkat heldu ez funtzionalaren mugatxo horretan, Gidabaimena badaukat, Are gehiago, gidabaimena izan eta ez gidatzea, bai. Okerragoa da. Bai. Gidabaimena izan eta ez gidatzea, niretzako da heldu ez funtzionalen beste ezaugarri posible bat. Onartzen dut. Eta batzuetan baita ere, arropa denbora luzez edukitzen dut eskegita. Hau da, garbigailutik atera eta zintzilikatzen dut, eta hortxe geratzen da pintzekin, eta agian egun pare bat pasatzen ditugu jaso gabe. Baina, nik hemen teorizatzen jarraituko nuke. Eta batzuetan geratzen da. Gustatzen ari zait teorizazio... Jasotzen dezunen ja pintzan markakin da. Hori da, orduan, hor ere gutxi egiten du nire heldu funtzional izaerak. Esan nuke, heldu funtzionalak behar duela izan, nolabait, analizatua, aztertua ikuspegi sozial edo bintzat gizatiar batetik, alegia. Beste gizabanakorik ezpalin badago implikatuta zure gauzetan, horrek ez du zure funtzionalidadean eraginik. Eta hori nahiz pixat improvisatzen, alegia. Zuk arropa, 3 aldiz garbitu behar balin baduzu, lavadora jarri eta bukatu eta zezulako atera eta arropak hartu dizulako zeu saia eta ez dakiz zer. Bale, zea pixat desastre igual, baino ez dio inorri eragiten. Baino zure obario onditasun edo zure potro onditasun horretan, norbait eragiten balin badio zure funtzional ez izate horrek, orduan, uste dut, zarela heldu ez funtzionala. Baino ez da baidarako pres nago, Maite rebatitzeko presago. Ez rebatitzeko zaki, baino nun dago muga zu ez funtzionala izan eta beste pertsonan responsabilidadea zu ez izatearekiko baitare. Nola, ber. Zu ez izan... Hau interesante jartzen ari da. Zu ez izan heldu funtzionala, baina, karo, baldin badago beti beste bat, esaten da bezala heltzetik babakateako izkizuna, bere kulpa da behaz izatea heldu funtzionala, baina egiten ez duen hori egiten dion beste pertsona. Ja, heldu disfuntzionalizatzaileak. Ez, besteak pixkat disfuntzional egiten dituztenak. Ez dakit nun dago muga. Ja. Bai, ados nago. Ze, adez, arroparen gai hortan ere badago hori, utzikeria ondia, baino egoera aldatzeko bestaldetik ere askotan ez dela egoten intentzio handirik. Bai, ja ohitura horiek hartu ditezu, eta ja hortzoaz, eta denak ohitu dia hori egitera, eta... Vale. Igual, hautsi beharko litzake. Baita ere. Uste duzu gehiago eragamaten duela honek? Bai, nik proposamen Ados. badaukat edo gomendio bat, goblin.tools webgunea. Ze egia da ari garela hemen heldu ez funtzionalak eta heldu funtzionalak eta batzuetan alperkeria izaten da, beste batzuetan izan daiteke adibidez neurodivergentzia baten ondorioa, ezta? Eta badago webgune bat dela goblin.tools eta zuk hor jartzen duzu, ze adibidez, zuk bihurtu nahi duzu heldu funtzional. Eta orduan hor badago erraminta bat webgune honetan zuk jartzen duzula ez dakit, arropa txuria garbitu. Eta desglosatu egiten dizu, ze urrats behar ditezun arropa txuria garbitzeko, ez? Hau da, ez balin badakizu, eta ez badizu inork erakutsi, heldu izateren gauza horiek, ez? Edo arropa txuria garbitu ordez, ez dakit, dutxako ikute bat konpondu. Eta egiten dizu desglose bat, behar dituzun gauzak. Edo laneko elkarrizketa baterako prestatu. Eta desglose bat egiten dizu. Berez, sortu zuten, uste dut behintzat, horretarako sortu zela, autismoa, edo neurodivergentzia duen jendearentzat, agian gehiago kostatzen zaiela pauso batzuk ematea, edo gauza batzuei nundik heltzea, honek laguntzen dizu, aurrera egiten eta pauso eta desolosa bat egiten dizunez, erresagoa da jarraitzeko, zeian, antxietatea balin badaukazu, tarea bakoitza mundu bat egiten zaizu, edo depresioa balin badaukazu, ogetik ateratzea askotan kosta egiten da, eta orduan honek egiten dizu, zuk aukeratu bezakezu zenbat
zenbat maila nahi ditazun, hau da, nahi duzu pausoz pauso baino milimetrikoki azaltzea, edo nahi duzu hiru lerro, edo 3 pauso oroko rematea, eta orduan zoko aukeratzen duzu, eta egiten dizu desglose bat, eta orduan agian, zure buruan hain handia zen etxeko lan bat, jada ez da hain handia, desglosatuta dagoelako, eta orduan, uste dut, aproposatzela, hildu funtzional eta ez funtzional elkarrizketa honetan, gomendio modura. Nik azken adibide bat, pixkatolako katzeko. Zure laguna datorkizu kontatzen, bere drama txiki bat. Esan daiteke txikia labadora izoratu zait, esan daiteke nire txakurra hilda, ez? Eta ez dakizu egoten. Ez dakizu galdetzen, aita, zemo zaude, edo zemo sentitzen zera, edo zaude, pixkatola, zera, tieso-tiesola, gabonetako zuaitza bezala pixkagatzen zehola. Gabonetako zuaitza bezala. Trago bat hartuko dugu, aurrea. Uzet hori ere badela pixkate heldu ez funtzionalizatea. Eta ez hauga adinarekin zer ikusirik. Ez. Ondo helduak ezagutzen ditut disfuntzionalak. Bai, ari da. Entzuleo, goizeko 10 eta 34 minutu, hemen txatean gaur ez daukagun maite dutik, arritxutan nago. Egunon gaztiak, egunon, musu asko, bai, egunon denoi, musu pilo bat denei, baina zuen maite dutak jakin nahiko genituzken, eta ez dakizkigu. Eta denon maite dutak esan ditugu? Ez, nik ez du. Zurea bakarrik. Ni bai disfuntzionala, kazetari disfuntzionala. Goiure zeiz arandia, zein da zure maite duta? Lehenengo egin digu mansplaininga patatekin. Gero kontatu digu manifestaziotik ies egin zeula zeituna gerozeko. Eta orain, bere maite duta bakarrik kontatu nahi zuen. Hori da. Nigo... Disfuntzional journalist. Goiure zeiz arandia, zein da zure maite duta? Begira, nire maite duta da, egarri izarenean ura edatea. Sentsazio hori. Sakon etorri ez gio. Ez da bat ere sakona, baina hemen ura daukato alboan, eta batzuetan ez dut izaten, eta konturatzen naiz, arratsaldeko ezagitze orduak direla, eta eguna joan dela, eta ez du dela urtantarik edan. Eta sentsazio hori benetan egarria duzunean. Bai, ez tarria ja lehortasun hori jundala. Eta hor, ura edatearena da, sekulako plazarra, eta nik uste dut, ez dakit, orain modan dago, 40 euroko Dubaiko txokolatea, edo modan daude, 4.000 euroko zetazko maindireak. Nik uste dut, ez Dubaiko txokolateak eta ez da zetazko maindireak, ez dizutela, egarri zarenean urak ematen dizun plazara ematen. Ados nago. Nik gehituko nuke, ura edatea, mendian zoazenean, iturri batean, eskuekin. Ola eskuak katillo modura jarrita. Iruitzi zei gauza bat, magikoa. Betuan eskuak zikin edukitzen dituzu. Momentuan, txapa garbitza dituzu, eta egiten duzu. Bueno. Ez uzok zure maite duta kontatu duzu, ez... Maite dolos, azina zure maite duta. Nere maite duta da, oain kanpon egualdi hotza ebia egiten duen, etxa iritsi eta ekonomika piztuta baldin badago, sutondoan jartzea, bero-bero. Egurrarekin... Piztutakoa. Bai, baina baduzu egur motarekin nola fetitxeren bat? Ez. Zein egur puska balio dizu. Basotik ekartzen dana, moztuta. Hori da, basoari darion hori. Hori da. Oso ondo, ze hori jasangarriagoa da noski, egurra edo ikatza erosten ibiltza baino. Ados, bai, egia esan, etxean sua egiterik ez dugu, hori ezin dugu bizi, baina bai. I feel you. Sua egin dezakezu. Itzazu idearik eman, ari gara esaten heldu disfuntzionalak daudela munduan, eta hemen Euskal Herriari esaten zuk, etxean sua egin dezakezu. Ez, Pako, ez egin sua etxean, mesedez. Ez, jazta, bale, bukatu da. Etxean egindako tximini bat, liotik anateatzen danak edo lako zuzer. Bai, baina orduan sua egin dezakezu, baduzulako keirtera bat. Bai, baina esaten nahet, batek hau entzundakoan igual, pentsatuko, tximini bat egin dezaket. Ados, profesionalen esku jarri, ez zaitezte YouTubeen sartu. Funtzionaltasuna hor da. YouTubeen, igual oso trebeak zarete horrelako gauzetan, eta egin dezakezue, eta ez dakit, baina orokorrean, Pako, zu gulertzen didazu. Hori da, eta ez galdetu txat GPT-ri. Etxean tximinia jartzeak, bere arriskuak ditu, eta jarri behar da, ondo. Eta etxe guztietan ezin da jarri. Eta etxe bizitza guztietan ez dago baimenduta, keirtera horiek instalatzea eta bar, beraz, baina tira. Gustatu zait. Eneko, zure maite duta? Nire maite duta da, atzo azaroako 25, goiurik zuk aipatu zenun, ez dakitze herritan, ekimen berezi bat... Zamorako herri batean,
azaroak 25 egunaren arira, ekimen edo ez dakit nola esan daiteken horri. Ekimen, berezi bat egin zutela. Eta guk ere zizurkien badakau urtero, oain martxoak 8 eta azaroak 25, 2021-etik aurrea, urtero irradaka bat dantzatzen da herrian, egun horretan. Eta irradaka hori, herrian sortutakoa da, hau da, herritar batek sortu zuen, abestia eta beste herritar batekin batera letra, eta bien artean, abestia egin zuten, eta ondoren, koreografia bat sortu zuten. Eta, urtero, horrekin, dantza bat egiten da, emakume guztiak eskuak helduta. Bi urteko bi egun hauetan, eta nik uste hori, berezia dela, eta baita, nortasun berezia emate diola ez bakarrik herriai baizik eta biztan lehi ere. Oso ona. Hauexek gure maite dutak entzuleok, aurrera gine aurretik goiuri gogoan duzu, lehenko uneko bazkariaren bizuma ez diazula egin. Zorretan zerela. Ez, aurretik nik ordaindu nuen afaria, eta ordan horrela ja moldatzen gara. Bigarren kafearen morosoen zerrendak askorako mango luke, baina guk beste moroso fitxategi batzuen inguruan hitz egin behar dizuegu segituan. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Guaritu gara txantxetan, bizuma dela eta ez dela, bazkaria zordiola batak besteari, baina, morosoen kontu hau oso serioa izan daiteke, eta kontua da entzuten ari garela, gero, eta kontsumitzaile gehiago daudela, moroso egoeratan, harrapatuta, agian, gaizki azaldutako maileguen ondorioz, abusuzko interesen ondorioz, txartel komplikatu batzuen ondorioz, edo arazo bihurtu ziren konponbide bat ziruditen kreditu azkarren erruz. Horren ondorio larrietako bat, Asnef bezalako morosoen fitxategietan sartzea da. Eta kezkagarriena da, bere bezero asko kezakitela fitxategi horietan daudenik ere, eta horrek ondorioak dakartza noski. Horren inguruan hitz egiteko, abokatuakeko Maite Tolosa dugu gurean, eta gai hau delikatua eta interesgarria denez, zuzenean berari egingo diogu galdera. Zer da morosoen fitxategi bat, Maite? Fitxategi hauek dira datu baseak esango dugu, fitxategi pribatu batzuk, non batez ere da datu base bat, jakiteko jendeak ea zorrak dauzkan edo ez. Orduan, batez ere hauek erabiltzen dituztenak dira, bankoak, hipoteka bat eskatzea zozenean adibidez, bertan sartzen dira, ikusteko hau bai, hau ez, eta berdina, argia suministratzen duten enpresak, telefono konpainiak, aseguruak, eta orduan nola bai da, datu base bat, ikusteko ea jendeak zorrak ditun edo ez, eta bertan egoten arriskoa da, entitate hauetan juten zeanen, ateak itxita aurkitzea. Odan, bankoak begiratu ezak adibidez, ez? Adibide hori jarrita, ea, niko juri zeizak, ea, badudan zorrik beste norbaitekin, ze horren arabera gaina hipoteka... Begiratu ezak eta gaina egiten duten lehenengo gauza da. Lehenengo gauza da. Zuk euki ditzazkezu, gainako baldintza guztik bete ditzazkezu, baina han eseitzen zen momentun, zure izena galdetu, datuak sartu, eta sistemak alarma gorria pizten balin badu, nahiko komplikatu eukiko zu asuntoa. Eta nik baimena eman diot bankuari edo norbaiti informazio hori edukitzeko? Ikusi barko zanea zerbait firmatora zigizu, baina normalean behaiek begiratu dezakete. Legezkoa da. Eta nik begiratu dezaket? Ea morosoen fitxategiren batean nagoen? Bai, begiratu dezakezu, eta susmoa balin badezu gaina, bai da gomendagarria begiratzea. Egia da jende asko, normalen ez da egiten dan zerbait, ez? Zuk, jende asko behintzat normalen, inkluso ez da kontuatzen hor barrun dagola sartuta, baina bai, bidei zuzenena izango zen, zuk zuzenen, fitxategi desente daude, Orduan horrek asuntoa komplikatu egiten du, ez da bat bakarra dagola orduan erresa izango zen, ez? Baina bat baino gehiago daude, eta askotan jendek ez daki, eta ez daki ez dara begiratu daitekenik, eta orduan gertatzen dana da, banketxera juten dianen, edo telefono konpainia aldatu nahi dutenen, behaiek dia esaten ditenak, ez, zu hemen zaude,
Orduan, ezin zaitut kontratatu, ez dizute emango kreditu hau, eta orduan jendeak hartzen duen sustoa, egia esan galanta da. Esango nuke, zuke etzen egin eta... Eta egon zaitezke hor, duela lauiaeteko argi faktura bat, 23 eurokoa, ordain dugu daukezulako. Bai, minimo batzuk badaude, baina batzutan minimo horiek ere ez dira respetatzen, orduan bai, 23 eurogatik ere egon zaitezke. Tardonko kontua da, hori, agian argindarra ez dudalako ordaindu, enpresa horrek sartuko nau Morrison fitxategian. Bai, sartu zaitzake, baina karo, baldintza batzuk ere bete behar hau da, ez da automatikoa. Zorra ukitzakin bakarrik ez da nahikoa, baina baskotan pauso horiek jarraitu beharreko prozesu hori ez da errespetatzen. Eta ze baldintza dira, baldintza batzuk aipatu dituzu? Bai, baldintzak dira alde batetik aurretiazko jakinarazpena izango litzake, hau da kasu hontan dirua zor diozun enpresa horrek zuri bialdu barrizu komunikazio bat, burofax bat edo karta zertifikatu bat, gero demostratu halko duna, eta karta hortan jarri behar dizu zenbatekoa dan zure zorra, eta abixatu behar dizu, ordaintzen ez baldin badezu, fitxategi hontan sartzeko aukera dagoela. Hau da, ezin da bakarrik esan, hau zor dezu, jarri behar dezu, ze arrisku daukan, edo ez baldin badezu egiten horrek ze suposatuko dun. Gero, zorrak erreala izan behar du, honek nahiko obioa ematen du, ez? Baina jartzen baldin bada da zerbaitengatik, eta honek esan nahi duna da, batzutan epe batzuk daude faktura batzuk ordaintzeko, orduan epea pasarte ezin zaituzte bertan sartu, beste kasu bat izango litzake adibidez, zorra diskutitzen baldin bazea epaitegin, epaia atera arte ezin zaitu bertan sartu, pixkat hortik jungo zan, eta gero lehen aipatzen genuna zorran gutxieneko importea, ez? Pertsona fizikon kasun da 50 euro minimoa, eta enpresen kasun 300 euro. Lehenengo eta hirugarrena dira gehien betetze ez dian baldintzak esango deu, eta azken aldin bulegon desente ikusten nahi gana da, urte asko adibidez telefona konpainia baten egon, eta igual urte hoitan, igual fakturaren bat pasa egin zaizu, baina ez dute reklamatu, ez? Baina ja behin hortik alde egiten dezunen, telefono konpainiak ordun zuri reklamatzea eta fitxategietan sartzea. Eta zuk igual ez dakizu ordaindu gabe zen eukala, ez? Baina, bizkat, ja juntzea, ordun bai reklamatuko izut. Eta gero baita ere, jendek askotan pentsatzen dula, kantidade txikingatik ez zaituztela bertan sartuko. Eta karo, hau akats bat da, eta azken aldin enpresak gerozta gehiago idea erabiltzen asnef bezalako fitxategietan sartzea, zergatik, azkenen bertan egotek jendei bai suposatzen dio arazo bat, ez? Eta igual, kantidade txiki horiengatik epaitegira jun beharrean, ze epaitegian, luzatu egin daiteke, kantidade txiki horiengatik igual ez da ez diepena merezi, eta efektoa lortu nahi dutena da ordaintzea, eta orduan eraginkorrena bai ari da bihurtzen fitxategi hauetan sartzea, ze jendei problema gehiena horrek ematen dizkio. Wow, bale, ulertuta. Beste galdera badaukat, eta pixkatola bihurria naizelako. Imaginatu, Inogok zordizki dela 70 euro, sagardotegian egon ginela aurrekoan, eta ez dakizar, eta 70 euro zordizkit. Nik, pertsona fisiko bezala, asnefen sartu dezaket Inogoren zorrau, edo izan behar naiz, erakunde, enpresa... Ez, lehenengo demostratu beharko zenukena da zorro hori izan behar nez. Vale. Ez da automatikoa. Hor bada dokumentu bat, ustut, zuzen bidean edo erabiltzen dena kasuetan dala, zorra errekonozimendua edo horrelako zerbait, ez da? Reconocimiento de deuda erderaz. Hori da, berez horrek emango luke behintzat, onartu du pertsona honek, normalean hori izaten da, ja presio baten ostean edo, ez dakit. Bai, pertsona fizikon kasun, ez dakit, balin mauko zu WhatsApp bat, edo audio bat, edo esaten, balioko luke. Entzule, entzun duzu. Baina, normalen pertsona fizikokin ez da hain oikoa. Ez da hain beste molestatzen. Normalean, gehiago dia enpresak, hori da. Enpresak, eta zenbat denbora egon zaitezke Morrison fitxategian? Hau izan daiteke, nik zor bat daukat, ez dakit, ur agentziarekin eta duela 12 urte. Ez, gehienez 5 urte egon zaitezke, zorra sortzen dan momentutik. Noski, lehenagorek endu dezakezu ordaintzen balin badezu. Berez, 5 urte horiek igarota ez balin badezu ordaindu automatikoki borratu beharko litzake, baina, realidaden, ez da gertatzen, eta zuzea eskatu behar duna borratzeko. Haze
trauma. Osea, nago beziateke. Eta gertatu daiteke, edo ikusi duzu ezuek adibidez bulegoan, akats baten ondorioz norbait sartu dutela morosoen zerrendan edo baldintzak bete gabe sartu zaituzte edo horrelakoak? Bai, gertatu izan zaigu batez ere, igual aurretik esan detenez, komunikazio hori ez bidali, o ez abisatu ez ordaintzeak daukala bertan fitxategi hauetan sartzeko arriskua, bai gertatu zaigu, baitare gertatu zaigu 50 euro baino gutxiagoko kantitatengatik sartzea, hor igual fitxategiek beraiek filtro gehiago pasa beharko lukete ez, ze claro, ainarrixa baldin bada. Claro. Modu ez egoki baten jendea bertan sartzea horrek dauzkan ondoriokin, igual atentzio gehiokin imarko lukete, o bueno, igual estrategia baten parte da, ez dakigu. Baina bai gertatu izan zaigu, eta azken aldin, esaten dutena, gerozta gehiago, faktura txikingatik, 50 euro baino gehiago, baino 100 euro baino gutxigokoengatik, igual esaten dezula ez da inbesterako kantitatea ez, baino lortu nahi duten efektua lortzeko erabiltzen nahi dian bidea da. Eta zure datuak, adibidez horrelako zerbait gertatzen balin bada, zure datuak bertatik ezabatzea lortzea prozesu zaila da? Bueno, fitxategian arabera, batzuk zailago jartzen dizute, beste batzuk erresago. Normalean, hor ikusi beharko litzake zor hori benetan existitu da, izan daiteke zor hori bai existitu da, eta zuk ja ordaintzen dezu, orduan eskaera egin behar dezu, ordaintzakin bakarrik ez da nahikoa, idatzi bat aurkeztu behar dezu esaten ordaindu dezula eta hortik ezabatzeko. Edo beste kasu batzutan, zor hori ez balin bada existitu, bai beste idatzi bat aurkeztu behar dezu, esaten hortik ezabatzeko, edo behintzat beste aldeari eskatzeko, demostratzeko zor hori existitzen dela, eta horrez gain, legeak ezartzen ditu pausoak jarraitu gabe sartu baldin bazaituzte, edo zorrez bada existitzen, eskaera horrez gain baita eskatu dezakezu indemnizazio moduko bat. Hau egia da, oso polita gelditzen dela, eskatu daitekela eskatzea, baina eskatzeko aukera hori egotea, baina gero realitatean ez da hainbeste gertatzen. Bueno, indemnizazioa, aizu, hitza behintzat gustatzen zaigu, ez? Horrela pentsatzen duzu, bide, hemen dirua lortuko badete hemendik ondo dago. Baina, hau da, egin daiteke, norbaitek lortu du noizbait? Bai, duela urte batzuk, komunikadetan noizean behin ateatzen dira honen inguruko berriak, eta duela urte batzuk 2018an bai atera zan, auzitegi gorenen eritsi zan, eta auzitegi gorenak emakume bati 10.000 euroko indemnizazioa onartu zion, ze emakume hau 200 euroko faktura bat ez ordaintzegatik sartu zuten fitxategi hauetako batean, baina gero epaitegian demostratu zen zor hori benetan etzala existitzen. Orduan eragindako kalteagatik, o bere irudia eta hor eskubidea eragiteagatik, indemnizazio hori jarri zioten bai. Bueno, nik aipatu dut indemnizazio hitza gustatzen zaigula, baina indemnizazioa balin badago da zerbait gaizki egin delako, eta hori da, kalte bat eragin delako. Hori, ez zaigu gustatzen, ze hemen aipatu behar dugu ondori batzuk ditu fitxategi hauetan sartzeak, ez? Bai, ondorio batzuk ditu, eta da batez ere eguneroko gotasunean pertsona hori blokeo egoera baten ere aurki daitekela, ez? Ze igual, ez dakit, presazko egoera baten edo urgentzia badauka, prestamo bat behar du, eta azkenen banku guztiek fitxategi hauek dira erabiltzen dituztenak, orduan hor baldin bazauden nekez emango izute. Orduan, edo telefono konpainia bat kontratu nahi baldin badezu, ura, argia, azkenean dira egunerokotasunen behar diren zerbitzuak, eta azkenean bertan egoteak eragin diezazuke ezin aurrera jarraitu alizatea. Orduan, esan denten bezala, hau asko ari azken aldin erabiltzen, presio neurri bezala edo, jendeai azkenen gehien eragiten diona, hoi dalako, igual epaitegira jungabe ere, hau efektiboa da beraientzat. Ze jendeak, ordaintzeko ere, presio gehiago edo sentituko du. Batzutan gertatzen da, niri egokitu zaitagian, ez dakit, ez egitze erakunde kantolatutako literatura lehiaketa, eta ipuina aurkeztu behartuzu eta hor batzuetan, gero nola, diru bat balin badago sari bezala edo eskatzen dizute zorrik ez edukitzea erakundeekin, eta zegia da, balin badaukazu, gero, ezin duzula parte hartu horretan, eta askotan, igual betetzen ditugu begiratu gabe oso ondo, baina gero erakundek eta begiratzen dute, ea benetan zorrak dituzun alez? Bai. Pentsa, erakunde batek izan dezake zurekiko zorra bat hilabetetan, eta zuk 7 hilabeteko bere zorraren 7. hilabetean zuk zor txiki bat asumitu beraiekin,
eta ez zizute ordainduko duela 7 hilabete zorzi zuten hori, zuk duela 2 aste jaso duzun multa txiki hori ordaintzen ez duzun bitartean. David eta Goliat. Bankua beti irabazle. Beti. O banka beti irabazle. Banka. Bueno, Maite, behituzu horrela baduzu gomendioren bat gure entzulentzako fitxategi hauetan ez agertzeko? Ba, batzutan esan deten bezala fitxategioetan egotea ez da pertsona hoien kulpa ez, esan detelako batzutan modu bidegabe baten sartzen zaituztelako, baina jendeai emango nioken aholkoa da, ez den nahi gaizki sonatzea, baina ez erostea boletoak bertan egoteko. Hau da, batzutan, egoera ekonomikoa zaila da, eta ezin dezu ordaindu, eta egoera hori da, eta ez da pertsona horren kulpa, ez da bertan sartzen zaituzte, baina beste batzutan, kaskagorkeriagatik sartzen zaituzte. Hau da, batzutan faktura hori zuri faktura bat iriste zaizu, eta ez zaude ados faktura horrekin, esaten zu, ez dut ordainduko, bale. Ondo dago ez ordaindu nahi izatea, ez balima zaude ados faktura horrekin, baina horren aurrean zerbait egin behar dezu. Ez da nahikoa esatea, edo ezer ez esatea, direktamente esatea. Bale, ez dut ordainduko, eta listo. Ez, horren aurrean, zuk zerbait esan behar dezu, ze bestela fitxategi hauetan sartzeak ditu ondorioak, gaina zu ados ez zauden faktura batekin, ez dakit hor balantza baten jarri beharko dezu, ze gero jendea asertu egiten da, bertan sartzen dutelako, ez? Eta bestea izango zen, zuri karta bat edo burofax bat iristen balin bazaizu faktura bat erreklamatuz, aztertzea, ea benetan zor hori zurea dan edo ez, eta horren aurren erantzun bat ematea. Zerbait esatea behintzat, ze gero ja behin hor sartu zaituztenean kejatzea, edo pasatzen uztea urteak faktura bat, gero sartze balima zaituzte, igual burugorkeragatik ez balima dezu ordaindu badakizu horrek ze ondorio eduki ditzazken, ez? Eta esaten dut beti ez, normalean gaina egiten du jendeak ez dauka errurik, baina beste batzutan, responsabilidadea bakoitzak berea ardezala. Oso ondo Maite Tolosa pila bat ikasi dugu gaur, beti bezala zurekin, eta hementxe txukun prestatzen dizkiguzun ema abokatuakeko gidoi hauekin, eta entzuleek badakite orain, zer egin behar duten zurrak, ordaindu, Edo ez asumitu. Zurra bali badukazu. Entzuleok Odeiren barkatu kantuanekin egingo ditugu hurrengo minutuak eta segituan azken ordukoaren bila abiatuko gara Bilboko estudioetara, badaukagu preste doinuetatik aratago tartea Gartxotun zain letonarekin, eta tarte horretan, ondorako lagunekin soinu frogetan murgituko gara, euren disko berria ostiralean kaleratuko baitute, baina gaur gurean dagoeneko aurkeztuko dute. Maite Tolosa mila esker, eta aste pare bat barrikusiko dugu elkar berriz ere. Eskerrik asko zei. Erraiten badu barkatu, sentitzen ditudan hitzekin, ezin naiz gehiokora pilatu, nahiago zintzuki hitzegin, ene hitzak ez bilatu, gibelera begiratu, ene aintzina argi dadin erraiten badu barkatu, sentitzen ditudan hitzekin, ezin naiz gehiokora pilatu, nahiago zintzuki hitzegin, ene hitzak ez bilatu, gibelera begiratu. Barkaidazu ama nere iragana, ezin dut aldatu gerora, orain bandan datozkit nigana pasatako metaforak, goxoki joan zure ondora, beso artean nadin ondora, eriok itzuliko aldigu bizitzak ebatxi zigun denbora. Barkaidazu aita ez dut egin naita, baina mai sentitu dut lotxa, ene etxekoa eta bihotzekoa zergatik egin zaita rotza, amaren eriotzaren osteko gerra hotzak, erakutsi zidan zentzu guzietan direki zaizula bihotza. Barkaidazu anaia, txiki ginen garaian, ibili banintzen eneleku atxeman nahian, inoiz izan dituzun dudak sortu badizkizut, eskeini didazunetik zerbait kendu badizut, ta zugni, ta nikzu, ta gugni, ta nigu, lehen minen gatibu, izana gatigu, ederki, takigu, dolua darigu, baina usten badigu, hemen maitasuna adidu. Barkatu arreba badakit opera ditugula gure plangintzak, aitzakia bera ustea da ez baditut jarri baldintzak, ekarri bezala eraman ditzala inzerbitzala den bizitzak, gure gardentasunak ekarri dizkigun momentu grisak, abuelak abuelo da mata, ititek berri zama, joan zineten bana, itzuli nahi dutzuen gana, ta usu dolu dut garai batzuk aur gisa bizi izana, mila esker etorkizuna eta barkatu iragana, barkamena eskertzen da nun eta
ez den meza, damuen alde ona, aztertzen naiz egona, ta iritsi naiz ona, ez da zaila ez erresa, utxaren ondotik ezin da heldu ez ereza. Erraiten badu barkatu, sentitzen ditudan hitzekin, ezin naiz gehiokora pilatu, nahiago zintzoki hitzegin, ene hitzak ez bilatu, gibelera begiratu, ene aintzina argi dadin erraiten badu barkatu, sentitzen ditudan hitzekin, ezin naiz gehiokora pilatu, nahiago zintzoki hitzegin, ene hitzak ez bilatu, gibelera begiratu, ene aintzina argi dadin erraiten badu barkatu. Sentitzen ditudan hitzekin, ezin naiz gehiokora pilatu, nahiago zintzoki hitzegin, ene hitzak ez bilatu, gibelera begiratu. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Aizu, baltzenekien oraindik ere hipoteka gastuak erreklamatu daitezkeela? Etxe bizitza bat erosteko hipoteka bat sinatu bazenuen 1985ko urtarrila eta 2019ko ekainaren artean, jar zaitez gurekin harremanetan eta erreklamatu alizateko behar duzun dokumentazioa zein den esango dizugu. Informa zaitez, konpromisorik gabe. Emma abokatuak, 611-411-868. Goizeko 11ak ditugu entzuleok eta bagoaz Bilboko estudiotara azken orduko. Itxaso Leon lankidea antxe dugu eta Itxaso egunon. Egunon, asteazken honetako gaietako bat dugu. Mikel Zabalzaren kasua atxilotu zutenetik 40 urte bete diren egunean iritsi da Espainiako Kongresura EH Bilduren eta EAJaren galderei erantzunez. Sánchezek eta Bolañosek paperak banatu dituzte. Ministroak desklasifikazioa ukatu duen bitartean, presidenteak babesa eskatu du legea erreformatzeko. Guardia Zibilak Mikel Zabalza atxilotu eta intxaurrondora eraman zuela 40 urte bete diren egunean kasua esan bezala diputatuen Kongresuko osoko bilkurara itzuli da eta bertan zeresan handia eman zuen duela 4 urte ere, torturen ondorio ziltzela baieztatzen zuten audioen berri eman ondoren. Gaurkoan Espainiako gobernuari dei egin diote EH Bilduk eta EAJak kasuari buruz argitara eman ditzaketen dokumentu sekretuak desklasifikatzeko, baina orduan audioekin gertatu zen bezala isiltasuna izan da erantzuna. Desklasifikazio hori ministroen kontseiluaren ahalmena litzateke 1978ko sekretu ofizialen legearen arabera eta auzitegi batek eska dezake, baina hori ere ez da gertatu. EAJak Pedro Sánchezi galdetu dio lehenik eta EH Bilduk Felix Bolañosi biek banatu dituzten nolabait paperak presidenteak zuzenean saiestu baitu desklasifikazioaren bidea eta ministroa berriz argi mintzatu da. Ezezkoa eman du. Presidenta, señor ministros, ¿qué pasos dará el gobierno para esclarecer casos como el de Mikel Zabalza, del que se cumplen hoy 40 años? Presidentetzako titularrak erantzun dio Jon Iñarrituri. Cualquier solicitud de desclasificación, el gobierno tiene un criterio claro. Si lo solicita un tribunal o bien una comisión de investigación en esta Cámara, el gobierno, salvo que afecta a la seguridad nacional, lo concede. Creo que es un criterio absolutamente democrático, en línea con lo que hacen otros gobiernos de nuestro entorno, y esa, sin duda, será la línea que continúe este gobierno. Gracias. Ministroen kontseiluak motu propio ere egin dezake, baina aukera hori ez da aintzat hartzen. EH Bilduko diputatuak 40 urteko sekretua eta zigorgabetasuna aurpegiratu dizkio Espainiako gobernuari. Señor Bolaños, 40 años de silencio oficial, de mentiras, de impunidad, y a día de hoy el Estado ha incumplido un deber que tiene, que es el de la verdad. El gobierno vasco, como el gobierno navarro, han reconocido a Mikel Zabalza como víctima de la violencia policial. Son de reconocer también las palabras que han tenido hoy, por ejemplo, el señor presidente. Ahora bien, 40 años de secreto, 40 años de clasificación y, sobre todo, 40 años de impunidad
y de reconocimiento para los responsables de esos hechos. Horren aurretik ere Maribel Bakero jelkidearen interpelazioari erantzunez Espainiako presidenteak gaia beste esparru batera eramatea erabaki du. Sekretu ofizialen legearen erreforma 2018tik agindu duena eta oraindik gauzatu ez dena hainbat zirriborroren ondoren desklasifikazio epe luzeengatik. Azken zirriborroaren arabera gal estalita geratuko litzateke 2028ra arte. Hementxe utziko dugu albiste hau, aurrerago ere jarraituko dugu honen eta gehiagoren berri ematen, baina jarraituko dugu bitartean bigarren kafe hartzen. Eskerik asko ba, Itxaso Leon, goizeko 11:03 minutu entzuleok, gu aurreragoaz Gartxot Unzain Letonarekin, egingo ditugu hurrengo minutuak eta ondorarekin elkarrizketa akustiko ondoren. Ongi etorri entzule doinuetatik haratago saioaren atal berri honetara. Badakizue, astero, hemen biltzen garela doinu berri batzuk ezagutu eta gure belarriak goxatzeko. Aste honetan aitortu behar dizuet Hego Ameriketako zenbait herrialdetako folk musika asko entzuten egon naizela eta bertako artista ezagun batzuk arakatzen, historikoki ezagunak izan direnak arakatzen. Eta, investigazio eta gozamen horretatik ekarri nahi izan dizkizuet gaurko gomendio hauek. Lena, Caetano Veloso brasildarraren Olea Ozinho abestia izango da. Ez dakinarentzat esan Caetano Veloso Brasileko musikari ezagunenetariko bat dela, ikur handi bat esango nuke, eta ziurrenik entzungo zenituzten bere kantu asko, baina askotan pasatzen dena kantua ezagutu bai, baina zeinek kantatzen duen ezta? Niri pasa zait bere kantu batzuekin, eta horregatik ekarri nahi izan dut gaurkoan ona. Esan brasildarrek hain ondo nazten dituzten bossa nova, samba eta experimentazio ukitu asko izan zituela. Caetano Velosok bere ibilbide osoan eta poeta ere izan zen, aktivista kultural handiare, eta Brasilen herrialde horretan oso barneratuta eta oso erdigunean dagoen artista bat dela esango nuke besteak beste. Kantu hau gaur ekarri dizuedan Olea Ozinho kantu hau bere 1977ko El Bicho kantu sortan kaleratu zuen, eta izugarri gustatzen zait. Lea Ozinhok lehoi txiki esan nahi du, eta pentsatu nahi dut, melodia hain goxo eta beroa eta hain minimalista izan da, norbaiti zion maitasun edo errespetu edo dena delako sentsazio berezi bati egindako kantua dela, ez? Hemen arakatu dudan informazioan aipatzen du goxotasunari egindako ereserki bat dela, eta gainera atzerrian eta exiliatuta pasa zituen urte batzuen ostean bueltan egindako kantu bat dela. Beraz, aste honetako lehen gomendio gisa, esan bezala, Caetano Veloso handiaren Olea Ozinho. Gosto muito de te ver, leãozinho, caminhando sob o sol. Gosto muito de você, leãozinho. Para desentristecer, leãozinho, o meu coração tão só. Basta eu encontrar você no caminho. Filhote de leão, raio da manhã, arrastando meu olhar como imã. O meu coração é o sol, pai de toda cor. Quando ele lhe doura a pele ao léu, gosto de te ver ao sol, leãozinho, de te ver entrar no mar. Tua pele, tua luz, tua juba.
Gosto de ficar ao sol, leãozinho, de molhar minha juba, de estar perto de você e entrar no mar. Gosto muito de te ver, leãozinho, caminhando sob o sol. Gosto muito de você, leãozinho. Para desentristecer, leãozinho, o meu coração tão só. Basta eu encontrar você no caminho. Um filhote de leão, um raio da manhã, arrastando meu olhar como um imã. O meu coração é o sol, pai de toda cor. Quando ele lhe doura a pele ao léu, gosto de te ver ao sol, leãozinho, de te ver entrar no mar. Tua pele, tua luz, tua juba. Gosto de ficar ao sol, leãozinho, de molhar minha juba, de estar perto de você e entrar no mar. Hortxe entzun dugu Kaetano Belosoren O Leaozinho kantu puska. Aste honetako bigarren gomendio gisa artista aski ezagun bat ekarri nahi izan dut, hau ere aski ezaguna da, Txabela Vargas da bera, eta La Llorona kantu izugarria ekarri nahi izan dizuet, asteko bigarren gomendio gisa. Zergatik, aste honetan esan bezala Hego eta Erta Amerikako herrialde askotako folklorea entzuten egon naiz, eta ikono asko berriz ere entzuten, eta atentzioa eman dit, nola ez, Txabela Vargasek duen La Llorona kantu puskak. Esan Mexikon kantu tradizional bat dela, gainera emakumearen irudiari eta hildakoei negar egiten dien emakume horren irudiari egindako kantu bat, eta gaur ekarri nahi izan dizuedan grabazio honetan bere interpretazioa, ez dakitze adjetibo erabili, baina ikonikoa dela esango nuke. Ikusiko duzu zenbat emozio duen Txabela Vargasek bere kantatzeko moduan, ze indar duen, eta benetan ze sakontasun maila hartzen duen bere mezuak eta esaten dituen hitz bakoitzak, ezta. Txabela Vargasen inguruan esan, oso artista iraultzailea izan zela, eta genero mugak apurtzeaz gain, bere garaian akaso tabu xamarrak ziren gai askori ere kantatu ziela, eta argatik bihurtu zela simbolo moduko bat, ezta. Gainera etorkizuneko generazio askori ere modu zuzenean eragin zion simbolo gisa. Beraz, esan bezala, goza dezagun aste honetako bigarren gomendioaz, hauxe da Txabela Vargasen La Llorona kantu ederra. No sé qué tienen las flores, Llorona, las flores del Camposanto. No sé qué tienen las flores, Llorona, las flores del Camposanto, que cuando las mueve el viento, Llorona, parece que están llorando, que cuando las mueve el viento, Llorona, parece que están llorando. Ay, de mi
Llorona, tú eres mi yunca. Ay, de mi Llorona, Llorona, tú eres mi yunca. Me quitarán de quererte, Llorona, pero de olvidarte nunca. Me quitarán de quererte, Llorona, pero de olvidarte nunca. A un santo Cristo de fierro, Llorona, mis penas le conté yo. A un santo Cristo de fierro, Llorona, mis penas le conté yo. ¿Cuáles no serían mis penas, Llorona, que el santo Cristo lloró? ¿Cuáles no serían mis penas, Llorona, que el santo Cristo lloró? Ay, de mi Llorona, Llorona de un campo lirio. Ay, de mi Llorona, Llorona de un campo lirio. El que no sabe de amores, Llorona, no sabe lo que es martirio. El que no sabe de amores, Llorona, no sabe lo que es martirio. Dos besos llevo en el alma, Llorona, que no se apartan de mí. Dos besos llevo en el alma, Llorona, que no se apartan de mí. El último de mi madre, ay, Llorona, y el primero que te di. El último de mi madre, ay, Llorona, y el primero que te di. Ay, de mi Llorona, Llorona, llévame al río. Ay, de mi Llorona, Llorona, llévame al río. Tápame con tu rebozo, Llorona, porque me muero de frío. Tápame con tu rebozo, Llorona, porque me muero de frío. Hortxentzun dugu Txabela Vargasen La Llorona kantu puska. Aste honetako 3. eta azken gomendioa, aste honetan kantu bat gutxiago gomendatuko dizuet, nahiko luzeak dira eta, baina berezia da zinez 3. eta azken gomendio hau. Atahualpa Yupankiren El Arriero kantu puska ekarri nahi izan dizuet. Batzuk ziurrenik askok, esango nuke, ezagutuko duzue Atahualpa, izan ere, Argentinako folkloreak eman duen erreferente
haundienetarikoa da. Argentina esan dut, baina kaso Ego Amerika guztira ere zabaldu daiteke bere eragin hori. Gitarrista, poeta eta konpositore itzela izan zen, eta mundu mailan zabaldu zuen bere obra. Gainera, guretzako hain kutxuna den Mikel Laboak ere askotan aipatzen zuen bere eragin handienetariko bat izan zela, eta bera lehen aldiz entzuteak bultzatu zuela ere modu batean edo bestean bizitza kantuari eskaintzera. Gainera, Piedra y Camino izeneko bertsio berezi bat ere egin zuen Mikel Laboak. Beraz, Atahualpa Yupanqui ezagutuko duzu askok, eta ez baduzu ezagutzen, uste dut gustatuko zaizuela. Gainera, gaur ekarri dudan El Arriero kantu hau, bere diskografia eta kantugintza luzetik atera daiteken kanturik esanguratsuenetarikoa da. Izan ere, nekazal mundua irudikatzen duen kantu oso berezia da, eta gitarra inda akorde xume eta gutxirekin asko eta barne barrutik modu oso poetiko eta sakonean kontatzeko duen gaitasuna, ez dakit, izugarria dela iruditzen zait, eta gainera langilearen jardun hori simbolizatzen du, ezta? Eta gizakiok lurrarekin dugun harreman hori, eta gizartean ezberdintasun handiak sortzen dituen prozesuari egindako kantu bat dela, esango nuke. Ez dakit, norberak atera ditzala bere irakurketak, nik neriak atera ditudan bezala, baina goza dezagun aste honetako azken gomendio gisa Atahualpa Yupanquiren El Arriero kantua. Hurrengo astean entzungo dugu elkar, bitartean ondo segi eta zaindu. Aio! En las arenas bailan los remolinos, el sol juega en el brillo del pedregal, y prendido a la magia de los caminos, el arriero va, el arriero va. Es bandera de niebla su poncho al viento, lo saludan las flautas del pajonal, y animando a la tropa por esos cerros, el arriero va, el arriero va. Las penas y las vaquitas se van por la misma senda, las penas y las vaquitas se van por la misma senda. Las penas son de nosotros, las vaquitas son ajenas. Las penas son de nosotros, las vaquitas son ajenas. Un degüello de sol les muestra la tarde. Se han dormido las luces del pedregal y animan. Naiz irratian, bigarren kafea. Zertara etorri Galetu nahi nizun
Udazken goiz bateko kontuak putzu etxetik atera orduko. Egunek gris diraute, oraindik. Laino artetik argia estu, nostalgia humedade, nostalgia zeruan islatuz, eta hemendik ezin itxasua ikusi. Euria Dario Egoizari, baita ondoraren disko honi. Euri ura zerutik ainurrun, sendatu gabeko orbainen odola bailitzan. Eta burura datorkizu, zein zoriontsu izan garen, baina gian gorkoa ez da eguna. Euri bihurtzen zara, eta bazara oarkabe, udazkena eta iria beltz xamar, azalean geratzea aukera bat ote, salba daitekeen zerbait aurkitu nahian, bano atzera begiratu gabe. Egin beharko diogu entrevista honi aurre, eta hemen, zauriez, hitz egin daiteke. Agian horregatik ditugu gor bigarren kafearen elkarrizketa akustikoan ondora. Ibai Gallardo eta Elisa Bayona gurean ditugu, soinu frogak egin ditugu, kantu bi prestatu dizkigute, eta prest dira gaurkoan gurekin, euren lan hau, oraindik argia osorik ikusi ez duen lan hau aurkezteko. Ibai, Elisa, ongi etorri egunon, bigarren kafera. Kaixo, egunon. Urbildu mikrofono hietara beldurri gabe. Kantuan eta gitarra jotzen gehiago urbiltzen zaizkigu eta. Bueno, lehenik eta behin nola zaudete, diskoa esan dugu argia ikustear, naiz eta argi puxka batzuk ikusi dituen, eta gure entzulek ere entzun dituzten ondoraren dagoeneko, entzun gai dauden kantak, baina diskoaren osotasun hori oraindik kaleratzeke, nolabait kaleratzear, entzatzen dut barruan alako prozesio bat ere badagoela. Bai, prozesu nahiko luzea izan da, luzea baino politare, eta oso gogotsu gaude, jendeak gure musika, gure diska oso entzuteko, garaia iristear dagolako. A ber, bai, kaixo, a ber. Entzutezan bi aldiz, ez? Bai? Igual, Qué rayo. Ez. Tzan. A ber. Bai, ondo nire paranoia izan da, edo? Ez nik erantzun dut. Entzute zen on bikoitz. Nik solik behin. Zuk behiko. Nik ondo zeu bai. Oi. Bueno, ba. Berriz. Eso es lasai hortik, horretik moztuetze. Ez aurkezuen polita. Maravilla, bai. Yo ya me podría tranquila. Bagoaz beste kantu bat sartuko nun hor, eta... Ibai, erazu nola zaude, diskoa ateratze arro honetan nola bizi duzu gizalarrua edo? Ba, oso pozik, segitxe esan, hasiera baten espero genune baino, satixe luzia izan da. Bidi, kantak atarte, diskoa atarte, askan formonetan. Eta egondi momentu asko ikuste batez be askan aldixan, ez? Zalantza asko azbixiro bena, aber no, xaiako zan momentu hau por fin, ez? De disko guztik, alini pintxi, eta mai gainin, orduan oso pozik egiz esan. Ja fetxa bat aukelako, eta, vamos, encantan da. Noiz hasi da ondora? Nik duela 2 urte ezagutu nuen Elisa, Durangoko azokak sortzen dituen gauza horietan, artean uste dut ez genuela zure musikari izakeratik konversaziorik izan, eta hurrengo notizia izan zen Elisak diskoa dakarrela, eta handik oso gutxira euri urre eskuartean genuen horrelako zerbait. Nolako izan da prozesua, noiztik nora, nola? Jo ba, prozesua duela urte asko eta asko hasi izan, ni baita biok psikologia ikasten ezagutu genuen elkar duela 8 urte, 2017an, eta hor coverrak jotzen hasi ginen, nik prozesu nahiko luze batean zehar saiatu nintzen konbentzitzen Ibai tabernetara juteko, gitarra, coverrak jotzera, eta ia urte bat behar izan nun, bera konbentzitzeko eta lortzeko, eta horra hasi izan, ondora, baino ondorak ez zeukan izenik duela 2 urtera arte, de hecho. Ibai, begiratu dizu, zuk jarrai dezazun kontakizunarekin. Bai, guzti neure ardura kontu izan gorala, bai. Ni hasiera baten akordaena oso eskorra, izan ditxala, taberneta jutea kontzertuko motea eta bar, eta Elisak lanpillo bat eiban, eta gaur egun asko eskertzez da horren beste burrukatu izana,
ni animatin asunto hau kontzertuko motea. Etzen nuen nahi. Ez, lotza asko modestan. Lotxea zen. Pilo bat, bai. Zeni bakarrik nire kuartun joten neban, eta etxin ja bastante kantzategoa zen. Eta normala, bai, porque jasangarri esan zeu jone bane arte tempora piloa pasatzen. Ordune, lotza pilo bat modestan. Taberna batea juti, gentina borrea gitarri jotea, fatal. Impostore sindromea zuen. Asko, bai. Eta esan Elisa? Bai, bueno, de hecho, justo duela gutxi topatu genituen lehenengo kontzertu horren bideoak, eta, bueno, bagaude, biak, eske, lotxatutak ez urrengoa, eta, bueno, ni lotxatutan egoen, baino Ibaiek, edo Ibaien aurpegia bazen de me quiero ir de aquí, quiero huir. Bai, arnazi be justito hartzen da, bajito. Baina orain bideo ikusita, sentitzen duzu horrelako, ez egit, xamurtasuna edo bi pertsona lotxati hoiekiko? Edo oraindik lotxa sentitzen duzu bideo ikusiterakoan? Ez, niri, edo nik sentitzen dut, samurtasuna eta arrotasuna be. Porque nahiko urte asko izan dira, eta horretan jotzen, nahiko baldintza prekarioekin jotzen, eta hor, bueno, jarraitugu, pixkanaka hau lortu dugunera arte, eta joti eska bat ateratzak utzakoa da, bueno, un sueño, etxo errealian ikuste behin diska aterata ja, geratu daitezkela lasai. Bizitzakin. Zema jendek entzun du diskoa? Oso jende gutxik, berez. Guk asko? Geixe igual, bai, pilo bat? Behin bukatuta gero ere bai? Bai, eta niri pasazta gauza raro bat. Neukan zalantzak... Ondo, epaiketari gabe, Ez. Inola baita pentsatuko du, bueno, jende honek bere egoarekin, psikologoak dira, badakiti hontaz, zeizuela sai. Ez, baina aldrebez da bastante matxakon esango neban nik, ez? Nire zalantz izan haber zenbat entzungo neban disku, behin kali nebanin. Eta pasazta nahi izan da, ondion atata ez dakauen kantak, ondion entzun etxetxuaz, buklin, como ez da, topa ez toten onarte, topa ez toten zehozerren bi emorun, eta ja ataro buenak ez toten zuten geixa. Osa, como atala, ja deskantzatzen dau. Bai, niretzako adibez, ara, gero itzein dezakegu horretaz baino, jodun, ara guretzako oso kanta berezia da, eta kriston esan nahi daukata, nik adibez ez dut ara entzun, atera genunetik, ara abesten dut, kontzertutan, zuzenean, eta askotan ez dut ez da entxaiatzen, sentitzen dudalako bestela emozio hori desgastatu egiten dela. Eta ez dudalako nahi, kanta garrantzitsua da, ez duala nahi, gastatzea. Dago zerbait emozioietan zaila dela razionalizatzen eta ekartzen, ez? Nik gogoan dute esan ezinen azken diskoa grabatzen Meka Estudioan, uda honetan, bazegoela abesti bat, non gainera Idoia sormendik abesten duen, gero itzen dugu Idoiataz, hemendik muxo handi bat, eta janiri kantatu hartzuen bere zatia, eta nik entzun danoken abesti hori gitarra eta hotxean mobilarekin bidalizean momentutik, banekin abesti horren historia guztia, eta zen, ez zaude abestian, ez? Eta, keba, bueno, guagoazen ustea, eta gero topatuko dugu momentua. Eta ingenuen alako terapia moduko bat, pixkat abestiaren genesi horrekin konektatzeko, zehor zegoen, ez? Abesti guztiek ez dute hau behar, baina batzuk behar dute, eta jose zaila den, nolabait, leku hori, berezko izakera hori, nolabait, ekartzea ahotxera, gitarrara, kantura, ez? Da, ez da egito ondo azaltzen, baina oso goza zaila. Bai, incluso ekartzea arlo publikora, porque askotan, ara abesten ibiz, gubiak egonik, ni pilo bat emozionatzen naiz. Eta emozio polita da, nitzako katartikoa da. Baina gero, arlo publikora terakoan, kontzertutara, askotan zaititze dut nolabait disoziatzen naizela, behar dudalako, bueno, azkenean emozionalitatea handiak ere asko nekatzen gaitulako, baina, pena batzutan ez, ojala emotibitate hori, etxean intimotasunean daukagun emotibitate hori publikora, eraman alizatea. Askotan hori gertatzen da akustikarekin. Aipatzen zuen lehen Ibaik, ez? Etxeko logelan jotzetik mundura, ez? Badaude gitarraren nabardura timbriko batzuk esaterako, edo ahotsarenak leku batzutan gertatzen direnak, eta gero leku denetan ez direnak gertatzen. Ezin dugu, eraman emozio hori beti boltsikoan, eta gure gustoko akustika hori, edo gure etxearen goxotasun hori ere ez, ez? Eta askotan zuzenekoak badu erronka hori, ez? Arrotz xamar egindak iguken lekuetan oso gure diren gauzak kantatzera edo jotzera behartzen gaituztela, ez? Bai, eta lasai egotea, bai, etxesun bitxartin dauke, como dikotomisa hau alde batetik,
etxesunan gaineko kontrol bat eukibizu, ez? Soinu hori lortzeko, lasaitasun hori lortzeko, eta kapaziteko, ez? Proiektateko hori egin baten, eta beste alde batetik kontrol getxi bakazu, razionalei bihurtzen den ariketa bat da, eta orduan galtzen dago emozionalidadin xarma hori morun, ez da. Gogoan dut Amaia Mirandak duela gutxi izan zen gurekin hemen bere hor dagoen bigarren diskori aurkezten. Entzutean nahi, ze joko duzue Leicester, gure set akustiko horretan, gero entzungo du nolabait, diskoan sortu den, beste ara hori, ze abestien ondoriak badire beste batzuk, ez? Eta galdetu nahi nizuen, batez ere jakinda biak psikologian aritu edo, psikologoak zaretela, ea dolu asko igaro dituzuen diskonen sorkuntza prozesuan, metamorfosi, niretzat egin mingarri horretan. A ber, segun euk. Biak nahi duzu. Ez que, karo, nik uste erantzun oso desberdin. Bakoitzak bere doluak eta bai. Osa, nik esango neuke guk kantak estudixuer erun genunin, ja eukiben rotaziooi bat zuzenekutan. Osa, guk ja joten genuen diskoa sartu aurretik kanta horrek, ez, kontzertutan. Eta nik bisineban kontrako prozesua bezala oso predispuesto junginan ikuste estudixure kanta horrek aldatzen ikustea, eta toki bat etxea kanta horrei eukibiben forma barri horretan. Orduan nik pertsonal geneban esango dolu asko bisinebanik, bai bisineban raiada asko. Ia nahi neban alan erabaki edo ez alan erabaki ero lo que sea, baina dolu asko ez. Nik igual zango neban kontrako. Ez? Jasotza asko ikusi nebala, hor estudizun pasazen gauzetan eta asko gustazten dela. Egia da, claro, dolua aipatzen duzu, eta niri, burura datorkian lehenengo gauza bada, nitzako, egia da, diska ondoratu eta zalera irten izan dana gerora, hasi zala nik bizitako dolu baten arira. Ondora existitzen zan, eta jada gure musika propioak edo propioa genuen, baina nik bizi izan un dolu baten arira, ara surtu genuen. Nik beti esaten un doluan inguruko kanta bat izan nahi nuela, nitzako, dolua badelako. Bizi dezakegun ondoratze momentu gorenetariko bat, eta ara bada kantu hau, doluan inguruko kanta, orduan nirezako diska sortu zen dolu baten arira, eta hortik aurrera izan da dolua, baino katarsis ariketa superpolit bat, ondoratu eta zalera irten diskonen sorrera. Uste dut, ara entzuteko momentuak honesek behar duela. Zerbait gehiago jakin behar duen entzuleak, araren inguruan, Elisa, edo nahikoa kontatu dioguia? Nik uste, bai nahikoa. Badela, argi eta garbi nire ustez, eta holan, espero dut, niretzako, guretzako eta publikoantzako doluan inguruko kanta. Zoazte gure set akustikora. Bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan, ondora eta aurkeztu berri duten ara kantua, nahi duzuenean bikote. Mundua gelditu da, ta ezin dut aldera, soinetik kendu.
Argazki zaharretan malkoak pausatzean ez desagertu. Zer dagi berrekoa, ukitu ezin dudana, nahi badute heldu. Loreak marrazten ditut azalean, badakidalako azpian zaudela, egun sentibako itzean, Urbasako mendi magaletan, ibaiaren bestaldean. Etxerako bidean, sustraietan barena. Aldatu ezin dudanak, nola aldatu nauen, kontatu nahi nizuke, baina zaude. Goizeko eguzkia, gintzale hortuaren, agortezina dena, ez da desagertzen. Agortezina dena, ez da desagertzen. Galdezka nire buruari, nola eraman behar dudan bakarrik bionatzen. Guzti hori ez dut aurkitzen erantzunik, utxune batek setiaturik dao etxea. Zubarik, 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 loreak marrazteu ditut azalean, badakidalako azpian zaudela, egun sentibako itzean, Urbasako mendi magaletan, ibaiaren bestaldean. Etxerako bidean, sustraietan barena. Etxerako bidean, sustraietan barena. Hiru, bi, bat. Hortxe lehenengoa, ara, esan, ez dakit, txalo egin edo arnasari heldu, zer eskatzen duen kantuak, baina tira, jarraituko dugu oraintxe Ibai eta Elisarekin hizketan, gure elkarrezketa setera bueltan direla. Diskonen sorkuntza prozesu horretan ari ginela aipatu dutelako, ez? Lantaldearekiko konfidantza, aipatu dugu Idoia Surmendi, nolabait diskonen ekoizpen musikalean, Josu Erbitirekin batera aritu delako, Joseba San Sebastian ere aipatu duzue, basuan bera izan duzuelako, gitarran eta hotxean zeuok, eta hemen beste pizarik ez zaigu falta, Idoia ekoizpen musikalean aipatu dut, teklatuetan eta ahotsean ere bai. Nolako izan da, ez dakit prozesu hau, zen momentutan sartu da bakoitza, pentsatzen dut Idoia izan dela lehen momentutik horregondana, eta pixkanaka beste bide batutara zabaldu zaretela, ez?
nik uste gehien, edo oberen deskribatzeko, eta nik gure lagunei esan diedana, izan da, Josu Erbitin gana jutea, gutzako izan dala el Txiki Park de los músicos. Benetan, jungaren bakoitzean, urte honetan zehar, jungarela behin baino gehiagotan, izan da kriston oparia. Kriston opari izugarria. Idoiakin hasi ginen noski, idoia jada laguna zan, eta, bueno, berarekin ezketan, ezakit nola, behin galdetu zigunea zebaz genuen gure musika grabatzen, benetan momentu horretar arte ez genuen hori aukera, ezakit zeba baino gure buruan. Eta, bueno, idoiakin elkartu ginen, hasi ginen pixkat kantuei buelta ematen, gara, egin genuen lehenengo grabaketa bat, ez da ibai, eta hortik ja hasi zen Josu Erbitikin kontaktua, egin genuen bideoamada baten biz, de hecho, Josu Erbitikin. Bai, gutzako izan zen hori xeliza konten da bena. Igual joten darguen temporan lehengoko bidar, esautzi pertsona talde bat oso profesionala sana, eta gaina dispuesto guana hasiera batetik ez, gure proiektun aldeo isemote euran lana, eta euran instrumentuk, eta euran orduan ez da, nivel horretan jarduti gutzako zan, sekule imagina ezingo genuen gauza bat. Eta imagina lixan dago batzan dinez, eta pasara orduan oso eskertut egiz esan eurekin, egin jamendan atxek. Idoia ipatu dugu hasieratik egon dela proiektuan. Zer egin du idoiak? Ba, idoiak, nitzako idoiak, bueno, niri eman dit kriston lasaitasuna. Ba, nekielako, bueno, Josu Erbitin gana jutea erabaki genuen, ba, bere izena ezagutzen genulako, eta referentzia oso positiboak genulako, baina beti badago beldur hori dejo agian, ez du gure esentzia ulertuko edo agian, bueno, ba, idoiakin joateak nire ematen zian kriston lasaitasuna de, bueno, idoia dago, zer barri izatekotan, bera dago pixkat bideratzeko. Gero, ba, suertatu zen Josu Erbiti kriston fitxaje izugarra izan zala, eta idoia eta Josu Erbitin artean kriston filina egon zala ere, orduan, egon dalako sinergia izugarri bat haien artean, eta nik uste hori be proiektuan nabaritzen dala. Eriotzezkizen Pixkana guerriko mabitara hurbiltzen ari gara, baina oraindik denbora izango dugu letretan zentratzeko bigarren kantu bat entzuteko, eta proiektu honen xehetasun gehiago ere ezagutzen joateko. Aipatu dugu nolako izan den prozesu hori, idoiarekin egindako elkarlan hori, eta idoia kantuan ere jarri duzue, eta pentsatzen dut idoiari ere asko gosta zaiola baietz esatea, ezta? Bai, hau, baragrea, porque ni banintzan oso idoian fan izugarria. Eta urtetara idoiakin gure abesti bat abestualizatea, bueno, claro, idoian goxotasuna, idoiak daukan gustua, idoiak giro bakoitzean egiten duen edo daukan magia hori gure kanta batean, bueno, eukitza. Opare izan da, eta idoiari aukera hau proposatu genionean bere erantzuna, bueno, izan zen baiezkoa deuna. Orduan, claro, holan, bueno, dena supererraza da, esan. Entzuleok, entzun duzue, behin baino gehiagotan, bigarren kafean euri baina entzutean nahi dugu. Zerutik añurrun zertara etorri galdetu nahi nizun Heliur atzo diga urpotzu orain nostalgiaz zerua eslatu Instrumentu bakoitzak eta disko bat osatzen duen atal bakoitzak baditu, bueno, lehen aipatu ditugun zalantza horiek, eta horrelakoetan ere behar da ez, nork argitu bat zalantza. Pentsatzen dut Elisazuk idoiarengan ahotsaren lanketan eta bigarren ahots, koro, harmonizazio horietan ere topatu duzula oso bidelagun fine, baina ez dakit ibaizuk gitarren kasuan izan ote dituzun zalantza horiek, ze kolore, nun hemen, ze sonoridade, eta nola egin diozuen aurre pixka bat horri, asumitzen ari naizelako zure lehen estudioko grabazioa izaten ari zela, ez da? Bai.
Eta nitzako lasaitasun handi bat izan zen, ez du dixun Erik egoti. Erik antzeuen. Bai, eta... Bueno, Erik dezazari gara, ezta? Bai. Karo, eguan Erik eta eguan Eriken ekipo guzti, eta eguan bat ez Eriken ikuspuntu gauza askotako, nik uste amatxu bala alako lan bat etxen bitartekari morun Josu eta nire hartin, ze niena bereziki teknikuran gitarrista bat, eta berak gaitasun handi xauke, gitarrikoteko. Orduan askotan niri itzuli etxestan igual Josuk entzun nahiko neukena, baina ezek izena zela nik ulertarazi ez, eta laguntza handi bat izan zen. Erik Deza Olaia Intziarteren gitarrista da, esango nuki Olaiaren lehen momentutik gainera, eta Josu Erbitirekin batera, Xabi San Sebastian, eta bueno, badira hor oso lagun diren musikari talde bat, eta pixka bat hor estudioan topatu zen dituztenek. Bueno, Josu Erbitik grabatu ditu bateriak eta tromboiak, esango dut, ze Diburuzkan tromboia jartzen du, baina Josu Erbitik tromboiarekin sekzio oso bat osatu du disko honetan, harmonizatu du haize konponketa bat, eta egia esan ez dira, ez trompeta eta ez saxofoia faltan botatzen, nintzen konturatuta inoiz, tromboi bat behin da berriz grabatuta, ze giro ederra sor daiteken. Joseba San Sebastian aipatu du basuan, Idoia Asurmendi, piano eta koroetan, Ibai Gallardo gurekin dugu gitarretan, eta Elisa Baiona hotxean, izen guztiak esaten hasita ekoizpena Idoia eta Josuren arteko elkarlana izan da, eta ilustrazioak Titareren eskutik iritsi dira, Irati Guarretxenaren eskutik, diseinua Miau Estudioetan gertatu da. Norbait ahaztu duzu Liburuzkan? Ez. Espero ez da bestela. Ez. Eskerronetan gure lagunak daude, baina kriston oinarri garrantzitsua beti, eta izan dira gure kontzertu guztietara juten, hasi haiek daude esker honetan. Disko esku artean duzu dagoeneko? Ez. Ixe, baina ondionez. Datorren astean iritsiko da. Ostiralean ikusiko du argia diskoak? Bai. Ondari naiz, ez ostirala, ilako 28, eta ale fisikoak iritsi beharko dute Durango Azokarako. Bai. Bertan hariko zaretelako. Bueno, bertan erikusiko dugu elkar, baina oraindik egin bar diozue aurre, bueno, bigarren kafearen elkarrezketa akustikoen pieza garrantzitsu bati, eta da, Sarraskia. Sarraskia. Sekzio honetan hitzak aztertzen ditugu eta galderak egiten ditugu, eta gainera ipatu behar dut, ilusio egin digula zuen abesti bat entzutean, gure sarraski sekzio honetako abesti ofizial ere bihurtu daitekela sarraski jaleak aipatzen dituzuelako. Beraz, oso aproposa tarte honetarako, baina bueno, nik hartu ditut hitz batzuk eta galdera batzuk egin nahi ditut. Vale. Ze abesti batean entzun dut zure eskuetan itsasoa ikus daiteke. Eta orduan beste abesti batean eta zu bitartean ene eskuen artean. Eta gero beste abesti batean noizbait esnatu nahiko zenuke bere eskuetatik oso urruen. Edo eskuak mozten dituzten oroitzapenen artean, eta esan dut, zenbat erreferentzia eskuei, ez? Eta sentsazioa izan dut disko osoan zehar, azalari ere egiten zaiola, baino galdetu nahi nuen honengatik zehazki eskuengatik eta ze garrantzia duten eskuek. Bai, batu. Nik uste hau, hau neure kulpirela, ez? Zentzu handi bat. Baina nik esango neuke konturatuna zela disko oso entzuten. Osa, nik eneukan perspektiba oso bat, eta nitxan konstiente de zemat bidar ibiliro guen diskunzir eskun simbolismo hau, ez? Eta orduan nahi baiken jot, baina ez dut uste kasualidadi danik, ez? Txik errepikatzen da horren beste patroi hau. Eta bai, nik uste esku korokorrin nik ulertzetxua zela izakixon parte oso intentzional bat morun, ez? Eta orduan nik uste gauza pilo bat asaltzeko ero islatzeko balifera bela, eta gaina pertsona baten inguruko pista asko emoten da bela eskuk, zelako eskutauken, eta bar, eta ni konkretuki uste diskuntzir erabiliro bela zentzo desberdin askotan, ez? Eskuk zerbait hieltzen, eskuk zerbait urruntzen, eskuk simurtzen, eta asko agerture, eta bai, nik uste gutzako elemento zentral bat izan dara letretan zugu eza esku morun, bai. Era desberdin askotan, baina bai, asko agerture. Zepolilla. Lehenengo galdera gaindituta, guazen beste batekin asko gustatu zait, abesti batean, eraman hauelako, nik nire etxera ere eraman dudalako, eta ederra iruditzen zaidalako gaia lantzeko era Manuela abestian, emakume heldu bat, ume baten ikuspegitik, edo bintzat emakume heldu horren haurtzaroa irudikatu duzu, eta oso ederra iruditu zait, ze batzuetan gertatzen zaigu, pentsatzen dugula adibidez gure amonak beti izan direla 80 urtetik gorakoak, eta
eta ez zirela izan, inoiz gure adinekoak, baina hemen La Niña de la Aldea aipatzen da adibidez, hemen umetxo bat irudikatu duzu, Bai, Manuela nire mumera, eta gitarri joten hasi nintzen detik nik uste nire amets bat izan zela berantzako kanta bat egin alixati. Eta berai guztan egon kanta bat. Orduan esan perrezan, itzako oso autoexigentzia maila altu neukan kanta honetan ipinitxe, ze, beran alturako kanta bat izati nahi noan. Eta ez da lortu noan, ez? Baina berai guztan hau kanti, orduan supongo bai lortu lotela. Eta oso pendientera haber noiz irtuen goran disko eskatu alixateko kantila, bera. Oso ederra da eta lortu dezu behintzat, oso politia da. Eta guain, gauza ariketa zailago bat egingo dugu, ze 7 galdera topatu ditut. Zaila izaten ari da guk konpostura mantentzea, ze azkago biegola begioak pixkatola justito, Baina... Mona. 7 galdera topatu ditut diskoan. 7 galdera daudela iruditu zait, eta horrelaxe botako izkizuet, eta erantzun behar duzue, burura etortzen zaizuen lehenengo gauza, eta egian ez dauka bestiarekin zer ikusirik, baina nik bota egingo ditut galdera baik, orduan egingo dugu horrela ronda relampago moduko bat. Txandaka, venga, lehenengoa. Zer da egin beharrekoa, ukitu ezin dudana nahi baduteldu? Mina hundia. Galdezkan ere buruari, nola eraman behar dudan bakarrik biona zen guzti hori? Kontu eta mimo handiz, eta saiatzen ondo oroitzen faltaran hori. Nola desberdindu iragana eta etorkizuna? Gaur egun erantzun zaila eta mingarria, egoera, munduan dagoen egoera ikusita. Nora egin, ez? Musikaren bitxaratez erantzungo bizkat, ez da oso adoz nazen, oso hipixen nazen izate, baina musikaren bitxaratez gu lortzen dugu bizkat. Eta nola azaldu? Nola azaldu? Pentsatuz eta honestidade askoz. Zerutik ainurrun zertara etorri? Kable bat botatea. Nik uste biro eta batzutan laguntza punturi. Eta azkena, ezagutzen ez dena faltan botatzen da? Bai, nik uste baietz. Zora garri. Ze momentu politia, irukote. Donde los pájaros alzan el vuelo, la niña de la aldea hoy tiene blanco el pelo, igualita la espuma bigarren goiuri daukagoa puntito de caramelo. Ondoren efektua dau. Ze polita. Eskerrik asko eta parkatu, eta eskerrik asko. Ez. Hemen askotan egin dugu negar saio honetan, eta datozela behar duten guztiak ere. Guardiko amabiak oso gertu ditugu, galdera bat eta besti bat eskatu behar dizkizu. Galdera, ea noiz ikusiko zaituztegun zuzenean? Abenduak 30, bodegian, Aso plazan Donostin. Osando. Itzordua puntatuta? Bai. Ze gainera, oso garaiona. Xatorren mundua gelditzen den egun hoietan. Egia da, niretzat egun ilunak izaten direla. Eta ez da gizan lagunduko egia zuen, baina tira, igual katartikoa behar du bodegian negar pixket egiteak. Alere ino, murgildu gara urteko etapa zehatz baten, eta nik uste dut etapa zehatz honetan beste galdera bat egiten hasi behar dugula. Eta galdera da, zainek ordainduko du potea, Durangoko azokan. Gaunbidatuei hori galdetzen. Erantzuna nik emango dizut. Ze Ibai jak kableri gabe etorri da gaur. Así que potea berak ordainduko. Trato, ondo, vale. Bikote, bigarren kantu bat entzungo dugu erdiko amabietara bidean. Ze kantu izango da? Poema, ez da, bai. Eta ze kontatu nahi diguzue? Zerbait kontatu nahi badiguzue kantu honen inguruan? Kantu honek zentzua jaso zula, nire hurbileko eta asko maiten un pertsona bat hilzenako kantu honi itxiera eman genion egunean. Eta, gertaera honekin eta egun honetan nik neukan minakin eta tristurakin zentzua jaso zulako. Oxala, kanta batek minak desagerrarazi halko zituzkela. Saiatuko gara gure minak ere pixka bat usatzen eta arintzen. Kantu honekin bikote, mila esker gaur gurera etortzeagatik. Plazer bat izan da, izango ditugu plazer gehiago. Jarraituko du ondoratzen edo azaleratzen dakartzen lanekin. Eta orain, poema hori entzun nahi dugu. Eskerrik asko.
Entzuleok eta Ibai eta Elisa kokatzen diren bitartean guk agurtuta utziko zaituztegu, baina ez zoazte inora, ze entzun behar duzue poema. Gitarra eta ahotsean ondoraren diskoa datorren ostiralen izango da entzungai plataforma guztietan, dagoeneko 3 aurrerapen kantu, Euri urudazkena eta ara badituzue entzungai, baina oraintxe entzungo duzuen hau, bada primizia txiki bat, eta formato akustiko goxo, leun eta ederronetan, entzun izango duzue. Bihar itzuliko gara, gozatu ondoraren kantu honekin poema. Nahi duzuenean bikote. Olerki txiki batek Luronek irekitzen dituen zauriak sendako balituzke ne kantuak, nire kantuak kantuak, nire kantuak abestuko nizkizuke Ina desagertarte Naiko izango balitz Olerki txiki batekin Biztiak baretzeko Mustroa lokartzeko Ala bide batez zukare Ala bide batez zukare Noizean Noizean Ni kantuak, nire kantuak Kantuak, nire kantuak Abestuko nizkizuke Lasai lokartu arte Lasai lo egiteko Noizean behin Lasai lo egiteko Zuk ere Lasai lo egiteko Noizean behin lasai lo egiteko Kantuak, nire kantuak Kantuak, nire kantuak Abestuko nizkizuke Lasai lokartu arte Keep calm and bigarren kafea.